bueno, gaztek, ongi etorri denari nire YouTube kanalea. Nire izena Enuki Baineza, 20 urte ditut eta entrenatzailea naiz. Horrez gain baita sare sozialetan informazioa zabaltzet, entrenamendu buruz, nutrizioi buruz, eta azken finen osasunekin erlazionataren gaiei buruz. Eta ordu YouTubeko kanal honetan baita hoixe ingoet, baina aprotxakoet YouTubeko formatu luzea, azken informazio gehiago hartzeko, eta gai batzutan gehiago sakondu ahal izateko. Horrez gain baita gustako zitzaiten nire iritzi ematea gai hori buruz, eta pixka nire ikuspuntue, no? Mundioi gustatzen bazaizue, bai, entrenamenduei buruzko mundue, nutrizioa, eta azken bizi osasuntsu bat emata gustatzen bazaizue, toki hona etorri izate. Hemen azken fine esagaten bezala golako bideo ekarriko ditut, eta esperoet bideoiekin lehenik eta entretenitza, eta gero baita ikastea, eta azkenen batemati laguntzen badiot, perfecto. Hortaz, bideo honekin hoixe nahi nuen aprobetxau, azkenen nire burue introduzitzeko, kanala baita sarrera emateko, azkenen pixkat bideo honekin hasteko. Vale. Orduan, espero bideo hau asko gustatzea, entrenamendu, edizioa eta hori dena. Eta bueno, gustago lehen bazaizue like bat eman, nahi bazue komentario bat indaikezue. Eta azkenik, jarraien egoko dituten bideok ez galtzeko, suskribatu zaizte kanalea, bale? Eta, bueno, besterik gabe eskerrik asko hemen euteatio, eta hurrengo bate arte.